hasiko duzu Zumaia sarian, nahiz batzuk dagoeneko pedalkada desente manda dituzten, zuek betiko lez Zumairako hitzorduaren zain zineten, baina seguroia gogoekin eta garaipenetan sartzeko asmoarekin. Nola hasten duzu denboraldian, ze planteamendukin? Bueno, bai, esan guk beti hasten gara Zumaian, bestela denboraldia luze egiten iraku horrek urteetan, eta gogo askokin gatoz, eta bai, nik uste dut bitxerrenereko guzela horrean ibiltzeko eta garaipena jokatzeko bintzat, Urko eta Aritza Zurmendi. Gaurtik aurrera, egutegiak ez du etenik emango, ze helburu ditu taldeak? Bueno, aurrek urtean nik uste dut Bizkaiko lasterketa oso indartzu ibili ginela, Mungia, Laukiz eta Berritxo irabazi genituen Bizkaian, eta hori izan gure asmoa hori zen, aurtengo asmoa batez be etxeko lasterketetan, bai lehendakari eta bai euskaldun lehiaketetan aurrian ibiltzia da, zenbat eta garaipen gehiago lortzia, eta gero batez be aurre pauso bat emotia lasterketa garrantzitsuenetan. Baina nik tropel honetan, garaipenak gero zailago direla esaten dute, baina zuek urtez urte, ia urtero lortzen duzuek garaipenen bat, sekretua nun baiten egongo? Bueno, nik uste dut lan honak gabizela egiten batez be lehenengo eta bigarren urtekoekin, eta base hori mantentzia ez da erreza ongo urteetan, beste taldeekin alderatuta, baina nik uste dut hori mantendu indugula eta gure sekretua hor dagoela. Zer txerrendu haringan jarri barko dugu fokoa? Nik uste izen asko ditugula, Quintana gorantza, Duña Beitia regulartasunanean, Urko esprinetarako edo lasterketa hori errezentzako eta gero izen asko nik uste dut ditugula urten aurrean ibiltzeko. Urko, denboraldi berri astrenatu behar duzuek gaur Zumaian, gaurkoa seguru helburua duzuela, jende azkarra duzuelako taldean, baina hortaz aparte denboraldi osoari begira helburu politak izango dituzue, iaz oso urte polita lortu zen dutelako, zuk Mungiako garaipen hori seguru ez zula astuko, baina hoien gehiago bila. Azkenen aurten egia esan talde politia ukaula. Lehen urtetik gazteek aurrera pauso handia eman dute. Negun indeun lana ona izan da, eta seguru urte politia eta Nola aurrek usten duzu urtea, nun egon nahi duzu? Nun egon baino, ona izango zen temporada egonkor bat itea, ondo lehiatzea eta disfrutatzen jarraitza. Eta taldeara nola ikusten duzu, talde polita dakazu? Esan dizutena, gazteko oso indartxo bat ozte, lehenengo urtekok zianak aurten bigarren urteko dia, lehenengo urte osoa urte bukaeran demostratzuten oso indartxu ibiliziala, eta egia esan urte polita atako zaien ikuste. Ander, denboraldi hasiera taldean jarraitzen duzu, taldearen filosofiak jarraitzen du, seguru aurten helburuak berrituta dituzuela, baizuk, bai taldeak nola aurre egiten diozu urteari? Taldean helburua aurrek urtea hobetxea da, eta maitxak heltzen badiez, hobeto. Aurten oso ondo ibili zinen, estatuko txapelketetara ere joan zinen Euskadiko selekzioarekin, supongo bide berdinatik goranzka juteko helburu izango gala? Oin esan da moduan, aurreko denboraldia hobetxa da helburua, eta selekzioak deitzen badeu berriro joan barko da, baina helburua hori, aurreko denboraldia hobetxa da. Eta hortan, alde batetik iesaldiak eta luzezko mugimenduak bilatzea, baina baita ere lasterketen lehian egotea. Espero dugu taldeak ia lasterketa osoak lehiatzea, eta gaur egun polita da iesaldian sartzeko, eta datorren karreretan iesaldia eta karrerak lehiatzea ondo gongo da. Sortean.